Eta 8ko nagusirako 3. ofiziorako hurbildu Txaber Ormazabal eta Gaitz Zipitia. Txaber eta Zipi bi tuitero zarete. Twitter bidez kontu desberdinak konpartitu izan dituzue duela gutxi arte elkarrekin. Baina ez zenuten elkar ezagutzen. Oraintxe ezagutu duzu elkar, polizia etxeko kalabozuetan. Gurekin topo eitea izan, ziteken Kristoren poza. Kalabozotan ordea ez da, hain momentu aproposa. Twitterren bidez tipo gogorra, hemen bihurtu da hotza. Eskuak moztu nahi dizkigute, kendu ostean ahotsa. Gure ahotsa eta ekintza, zero zen orain arte txioan. Horra dierazten genuen ideia, ta gure ambizioa. Baina itxuraz aldatu gura, digute posizioa, zibermundutik kaleratzea, alda euren desioa. Internet bidez txiki bihurtu, algenuen nazioa. Idazteko guk izan genuen kristolango pasioa. Ondo ezagutzen dugu barruan polizien akzioa. Komunikatzen duten bakarra da inkomunikazioa. Bai ezagutu ditugu orain, polizien errezetak, eta kendu gura dizkigute gaur, gure armak, gure teklak, gu interneten ordea gara, soilik etiketak, eta agian nahiago dute guk hartzea eskopeta. Baina guk haien jokoan eman behar diegu hor dago, eta idazten jarraitu behar dut interneten luzaro. Haien ekintza frakaso hutsa izan delakoan nago. Gaurtik aurrera izango ditut 1000 irakurle gehiago. Beraz jarraitu nahi duzu izaten, interneten berri
pixua, horrela asko gordetzen dute, barnean duten izua. Horrela asko pentsatzen dute, dela oso jakintsua, banik kalean jarri behar dut nire ekintzen pixua. Hurbildu lehenengo bikotea Asier Goñi eta Joseba Barandiaran. Asier, gaur amamari bizita egitera joan zara. Bertara iritsi eta Joseba, zure amamak, bere jardinean marihuana landare bat duela konturatu zara. Lorategikoa da zure lan isila, uste altzen du nik ba, hori ez nekila. Zuri bisita egin azer marabila, probatzeko emaidazu zure kamamila, probatzeko emaidazu zure kamamila. Landatzeko kendu nun kolpean nagia, probatuko dezu bai neronen saria, bisitan etortzearen hori oparia, bi amama dituzu Paula eta Maria. Bi amama dituzu Paula eta Maria. Zure gaztetasunai eginez brindisa, nabarmendu nezake zu nola zabiltza. Beti maite izan dezu olako bizitza, belarrapur bat omen osasunan giltza, belarrapur bat omen osasunan giltza. Lan asko egina naiz, ni belarra biltzen, baina lanean aizu, ni aspertu nintzen, orain berriz honetan, jae naiz kabitzen, laugarren gaztaroa ari naiz bizitzen, laugarren gaztaroa ari naiz bizitzen. Oso gazte zaudela, degu bistakoa, ta txokolatea da zure gustokoa. Beraz jarri dezagun eginez paktoa, zuk edatekoa ta neuk erretzekoa. Zeuk edatekoa eta neuk erretzekoa. Aizu zuri ez dizut belar txarrik opa, beraz biloba maite behar duzu koka, Euskal Herritik
laister egingo dut ospa, Benidorren zabaldu behar dut coffee shopa. Benidorren zabaldu behar dut coffee shopa. Bilboko kaletan gaur gazten zita. Gazterian kontua baita politika, etorkizun justua dabiz aldarrika, ea ez duten ospain behar korrika. Haiek ere izan nahi dute buru jabe. Eta hemen gaudenok gaude euren alde, baina etxaia gor dugu parez pare, kasko gorri azpian hainbat buru gabe. Oiana, zuretzako gaia, azken aldian ezin duzu lorik egin argia itzalita. Gaur ere, piztea erabaki duzu. Naizta nengoen ni haurtzarora, holan bueltatzeko asmoz, nire gauetan jada ez dago, ez alaitasun ta ez boz. Iuntasuna etorri eta bildur guztiak baitatoz, ta argiaren trukillo hori beharrezko dot oraingoz. Asko hobeto egingo neuke nire alboan bazengoz. Larai, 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 nire alboan bazengoz. Nire albotik eroan zaituen, ta auskalo zezulora. Horrezegaitik erabiltzen dut argiaren metafora. Denpora soilik denpora data, faltan daukagun denpora, hori pasauta berriz bueltatu, zein genez nire ondora. Egun horretan seguru berez, argi hori piztuko da. Larai, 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 argi hori piztuko da. Doinu ezaguna dagoeneko, ta ez dut hitzik topatzen ondo betetzeko zergatik. Ahalegindu eskorbutok behin egin bazuen hobeto cuidado. Os avisamos, somos las mismas que cuando empezamos. Punkizateari ez diogu gusten, baina botian ez dut ja ezer ikusten. Krisiak zer egin duen lehenago beteta ematen zituzten. Cuidado, os avisamos, somos las mismas que cuando empezamos. Ez gara nekatzen behin
Eta berriz esaten kantatuko dugula Bilbo euskaldun baten bitartean. Segi dezagun buru jabe eta burugabeak izaten. Cuidado, os avisamos, somos las mismas que cuando empezamos. Cuidado, os avisamos, somos las mismas que cuando empezamos. Eta hirugarrenari, Txaberro Mazabali, Ane Arnaizek emango dio saria, Arregorriako bertso eskolatik. Dio txapela.